Zazpite ikasi Tolosan, proiektua duela 3 urtea martxan hemen ikastolan jarri genuen proiektu bada. Aintzindaria proiektu honenak Donostiko irakasle eta maestro jubilatu talde bada, eta pixka bat beraien proiektua eta eredua jarraituz, hemen ikastolan gure ikasle voluntario talde batekin martxan jarri dugun proiektu bada. Proiektu honen helburua da, errefortzu eskolarra behar duten zonaldeko ikasleei astean behin errefortzu eskolarreko gelak eta apoioak eskaintzea. Tolosako eta Ibarrako ikastetxe desberdinekin kolaboratzen dugu, hain zuzen ere, Samaniego Horixe, Errikide Laskurain eta Ibarrako ikastolako haur eta gazteak etortzen dira gurera. Eskuhartze hauek asteartetan izaten dira, arratsaldeko 7:00-7:00 bitartean, eta eskuhartze hauek irauten dute, ikasturteak irauten duen denbora.